hainbesteko urpila eukita iturri bakarretik informazio atetzia eskai xamarra delakun, beste informazio iturri bat proposatuko zaituzet, eta zein da, hau da beste liburu bat, somatizazioan ze informazio daukagun izkutatua jakiteko. Liburua da, Obedece a tu cuerpo, amate Lisa Bourbona. Honek aipatzen du zertarako galdera, gero pixka zehazten du eta aipatzen du atal edo arlo blokeo mota ezberdina dagozkien galderak. Eta aipatzeu zure arazo fisikoaren arrazoiak obezehaztu asmozu. Galdera oik erantzun. Bat, blokeo fisikuri dagokilona, blokeo emozionalai dagokilona, espiritualai eta mentalai dagokilona. Oso interesgarria da, ze kontrolatuko zazte, somatizazioa behitzekun, askotan zertaren izan da, plak, seitu jakin gozu, bino, sakontzen hasten zan, ineongo dira somatizazio jakin batzuk, ez dena hain erraza, batzutan ez da hain erraza izaten, nola ez da hain instantaneo izaten, agian guk indamakite denbora bat. Orduan zein da proposamena, bitu. Blokeo ezberdin hori ez, bai fisiko, emozionala, espirituala eta mentalai buruz informazioa atetzeko, blokeo fisikokin hasikoa eta galdera da, zeintzu dira nire gorputzean sentitzen dutana hobekien deskribatu dezaketen adjetiboak. Hoi da galdera. Eta erantzunin gaitza sortu duen pertsonaren edo egoeraren aurrean sentitzen duzuna azalduko da. Bai? Blokeo emozionalai dagokionin, gaitz jakin honek ze galarazten dit. Erantzuna bigarren galdera erantzun ondoren aztertuko dugu. Zein da bigarren galdera? Zertara behartzen nau gaitz honek? Gaitz da somatizazio honek, atera zaidan bizkarreko min honek edo buruko min honek. Eta aurreko erantzuna hartu eta aurretik ez jarriaz idatzi. Adibidez, gaitz jakin honek zer galarazten dit? Gaurko bilerara jotia, buruko mina dut eta ezin dut bilera horta hain. Zertara behartzen nau gaitz honek? Ezin dut bilerara joan hortan izango da, bilera ez jotia, edo ezin, segun nola idatzizun, ezin hori baiezkoa, bilerara jotia, hau ikusin berko dut, segun ze adibide den. Eta aipatzeu lehenengo erantzunean blokeatutako desira edo desirak azalduko dira. Blokeatu da zer da? Bilerara ez zula jo nahi. Kasua, ez da izan den zu adibidea. Eta bigarren inda aurrekoak hartu eta ez aurretik jarriaz, erantzun ondoren zure desira blokeatuak azalduko dira, alegia. Lehenengoa da, gaitz jakin honek ze galarazten dit bilerara jotia, ez go nahi. Zertara behartzen nau gaitz honek bilerara joan gabe gelditzea, hoi da zure desira blokeatua, ezketzu jo nahi, bai? Eta gero blokeo espirituala du, desira hauek betetzea onartuko banu zer izango nintzateke. Aurreko atalin azaldutako desirak landu berko txuzu. Ze izango nintzake, egoista bat, errespeto falta, besteekiko, eta zue buruarekiko, zintzua, garbila, justua, eta bar. Mundu asko daude hemen batean. Eta, blokeo espiritualan desira hauek betetzea onartuko banu, ze izango nintzateke horren erantzunean, zuk benetan desio duzun zerbait azalduko da, utxuneren bat dela eta blokeatu bazun benetako desira. Sakontzeko oso interesgarria da. Eta galditzen zaiguna da blokeo mentala. Nire bizitzan honakoa izatea onartuko banu, aurreko erantzuna, aurreko galderana, justua izatea, adibidez, edo zintzu edo, esan dutena, segun ze izan, zurekikoa izan, edo besteekikoa izan, honakoa izatea onartuko banu, justua, atsegina ez den edo onargarria ez den zerbait gertatuko litzaidake? Nerekiko? Ez. Behitu, Nire bizitzan honakoa izatea onartuko banu besteekiko errespetuzkoa edo besteekiko besteak errespetatuko banitu bilerara jon nahi gabe, atsegina ez den edo onargarria ez den zerbait gertatuko litzaidake? Agian pantorrietan golpia hartuko zula, edo agian zure atzetan epaitua sentitzeko beldurraz, hau da nere ezkerra,
epaitua sentitzeko beldurratik hartu dut, kariño gehiegi ez dut jaso, edo jasotzeko neburua saldu berri izan dut, agian agresibitate punto bat, ez nozongi, hau golpe pila, oi, mama mia, hau golpe pila. Bueno, nor bere bizitza, nor bere erabakia. Bueno, hau da biria. Liburu oso bada, eta irakurtzia mezio gaina hasierat izateu liburu inkomodua da. Eta egia da, oso inkomodua da, eske biluztu jentzatu. Oso interesgarria.